Bidaiatzeak askotan hitzik gabe uzten zaitu, eta ondoren istorio kontalari bihurtu. Istorio propioak sortu nahian eta bidaiatzeko aitzakian, ate ondoan ditugunak saioari eman diogu hasiera. Ate bat irekitzarekin hasten baitira bidai guztiak. Eta zer hobeto gertuko tokiak ezagutzera joatea baino, ate ondoan ditugunak. Gaurkoan, Bedaioko Erlezainak, Oñatiko San Miguel Errota, Iturrarango Parketxea eta Segurako Erdiaroko hiribildua ezagutuko ditugu. Animatzen gurekin ateak irekitzera? Aralarko maioetan, Balerdi mendia aurkitu dezakegu. Gipuzkoa eta Nafarroaren arteko muga osatzen duen mendietako bat. Gipuzko aldera jotzen badugu, Balerdi mendiaren magalera hain zuzen, Bedaio aurkituko dugu, eta bertan bi gaztek sortutako proiektua, Balerdipeko. Eztia eskuratzeaz gain, haratago eraman nahi dute erlezainen lana. Kulturan, gastronomian, paisaian edota osasungintzan, erlezaintzak duen garrantzia azaleratu nahian dabiltza Matxin eta Inaxio, eta honetarako, egun batez erlezain izatera gonbidatu nahi dute jendea. Ni Matxin Jauregi Etxeberria naiz, ikasteitara. Hemen Bedaio azpin gaude justu Balerdi azpin, eta gure proiektua Balerdipeko erlea da. Ni eta Inaxoarin aitzera lanen. Urte bete inguru aukeratu beno ja hemendikan apustu serio egitea eta hemen txegia. Erlezaintza gaztea esate dugu beti dela gure proiektu helburua, ez dakit pixkat indarra emategunaz, erlezaintza oso tradizionala izan da, eta gu bi gazte elkartu gara. Erlezaintzatik bizitzeko apustu eginez, eta produktu berrik ateaz, hortxe gabiltzen lanen. Hau Bedaioko erlategia, gero Gipuzkoan toki ezberdinetan dazke berlek, hemen 40 bat o 50 launtzen guru daude. Eta gero Zizurkien, Gastigarragan, ikastegitan, toki ezberdinetan dazke erlauntza gehiago, ezti ezberdinak atera alizateko. Gu ikusten genuen azken jendeak produktu erostezula, produktu horren atzen zolana, zula ikusten. Zekila erle batek zenba demoa behar duen kilo bat ez diteko edo zer dan erlezainan lana. Eta zain, hori ikustarazteko zer da iteko na. Azken zain, gonbidatzeite gure erlategia, ikusteko zelan ite deun eta erlea mundua nolakoa dan. Eta, ordutik aurrera, azte burutan saiatzea, jendeak hartzen bisita bilatu da. Gu beti erlatik gehiago aurretikan, saiatzea hasieran teoria pixka esplikatzen, erlean funtzionamendua, nola tratatu erlea, ze produktu dauzken, produktu dastaketa txiki bat dugu, eta gero jotzea erlategia, trajekin, eta irekitziteko erlauntza desberdinak, ikusteko ze fasetan dauden, eztiakin, polenakin, erregina, langilea, fase guztia ikusteko behin bat. Familiek
txikik ebe ikusi nahi delako erle zain mundua, jende helduare bai, beti ez dia poten bakarrik ikusi delako, eta atzeko fase ikasi nahi dunak edo. Plamana politia da, ze pixka de impresio egiteu, erlen burrumba hotxak, eta orduan denentzako egokia. Izena bateko momentu honetan mintzat, gure webgunetik dago aukera. Gure webgunen daukezu larunbat goizitan bakarrik egiteu. Eta eskola umen kasutan edo aste eskasoin ezkede bai antolatzeitea bisitak. Normalen larunbat goizak, 10:00-tik 12:00 eta gure webgunetik izen eman da. Gu astegia beti urten zeharratik jaun estimota desberdinekin. Lehenko urten nahi ez lau esti desberdinetan balin momentuan, laua probatzeiteu. Eta horien ingurun, itzeiteu, esti honen zehati dauken zaporeo, ize usaimin dauken, gauza desberdinak. Eta gero, azkenen beste kidea inaxio, sukaldaritza munduti datorren ez, gure estiak inin ditun subprodukto probatzen astegia. Txokolate bat estiak inin da, txuria eta beltza, estik inin dako pesto bat edo polen freskoa esateako. Trajekin etortze gala beti, orduan ez daula arriskoik, animatzeko erleek ikustea, eta oso plan politia dela, eta nik uste noizbe bintza bizi behar dela erleen soinui belarri ondo. Belardipeko erleetatik San Miguel errotara egingo dugu jauzi. Ea zer ikasteko aukera dugun bertan. Ezagutzen duzue herri hau? Oñati da, Gipuzkoako lursail handiena duen herria. Inguru paregabeak ditu, aberatsa da natura ikuspegitik oso, baina duen herrigunea ere ez da makala. Pasarte historiko askoren lekuko, bisitatzeko moduan daude oraindik eraikin eta txoko asko. Oñatin dago esaterako Euskal Herriko lehen unibertsitatea. 15. mendetik 20. zabalik egon zena eta egun nazioarteko legelari ugariren topaleku dena. Gaur baina San Miguel errota ikusiko dugu. Garai batean 20 errota baino gehiago egon ziren lanean batera Oñatin eta horien lekukotza gordetzen du San Miguel errotak. Hauxe da, Oñatiko turismo bulegua, hemenditzek urtatzen daue bisita gidatu gehienak herribarru ikusteko, baina turismo buleguan bertan, hemen eskina hontan, dau San Miguel errotia. Garai baten, sasoi baten, Oñatin 20 errota baino gehiago egon ziren martxan aldi berean, eta hau da, horren erakusgarri, honen inguruko azalpenak ematen dituzte, bertako langileek eta martxan jarri ere bai, nahi duzunean bertara etorri eta ikusi eta entzuteko zahata irunta. Zaratia, konstantia... Kalakana da hori, makpilo horrek egiten dago, azken jupitima eta orduan aliak jauzen dia golpe horrekin hortako da hori. Aliak pinika, hor tol batik bera jauzi zen. Hortia etor gero uruna, adibidez. Gero ale horri pinika kapo aurten dago eta urten alaz biharri artean izuiten dira. San Miguel errota bau, Oñatin dauena, Tomas, ze garaitekoa, gaina jabetzaz be garai baten kondiena izan dakoa, eta balko bere historia propioa, ezta? Bai, hau kondiena izan zen, eta, ez da gimila da, lareun aurretiko egon zen. Esatuko bere negozioa zen, eta negozio hori, berak molturia, eguneko 10 jasotzen egin, eta irabazia hori izan. Hona etortzen zen, gura bena euren
zerealak izotea, eta inkluso kondia eta bando bat, esaten nire lurzailetan garixa kultibo jendagonak, horreik derrigorrez nire erroteta ekarri bizue saltzera, zetik beste errota batzu gauzen arrixan. Zenbat, garai baten adibidez, zenbat errota batean gozian oinatik, sasoi hortan? Amaoz garren mende hortan, bengo zian, eta gita amaoz bat, geixen, zazpi mendean egon zian baterala martxan, eta zazpi bat, o tamar, alako bat. Gero batzuk joan zian, pikuta joan zian, beste barrin batzuk asko ez, baina gero be egin zian. Eta garixa, geixena garixa zen, jote zen, zerealak epatu dituzu, baina... Garixa, hartatxikitxa, hori kuriosua da, hartua izan zena, baina orduan mijo, erdeaz hartatxikina, orduan hori erabiltzen zen, da gero garagarra eta horri danak animalitzen dako, horri behi iso egiten horri behi. Gara hartan gaina, konservazioarako betzen zamurra izango, ozta, gaur egun uruna erosiezko egoten da, uruna konservazioarako hori, baina, karo, gai hartan... Oina, uruna ini ez da gizitzen xauen, baina zu supermerkatu baten erosten duzu pakete bat, eta ez ematen, oza, galdu usta egiten bentzen. Eta orduan, iran egiten eben, 2, 3, asko eta lau aste. Orduan, zintzanin, zupentza horreko menditik hartu urteko uztapen dana eta hartu eta, bi viajetan urteko urun dana hain eta kitxo. Ez, galdu nola egiten zen, zarre ibili horri zen, eurak errota ekarten, errota ize. Bezeruen baserria fan, saku batzutak hartu eta handik egun batzutera, bueltau eta buelta da. Eta rekorrido luziak egiten eben. Zentzu dira horrotia behan osagai nagusiak ura bia dago, ezta? Hombre, alde batetik ura horrek, ia moderno egonek turtukina horri buelta mute xau, eta ia hori ardatz horrek itxe xau, hemen goiko arrizai buelta erain. Gero horrako beste mando bat, egiten da horren zabaleria o distantzia hori kontrolau, eta, ura emun, kontrol de velozidad ez ura, eta bueltak aztezen, da kitxo. Eta, lehen ikusi izan moduan, urun aurteten eben, urura eta zaitza dana bate. Normalian bi errota, o bi harri egiten eben. Bi harri, hori da. Bata reserva egiten bakarrik garixen dako, ez ditzen hastu urun hori geho jateko ere egiten beste zabatek izan, bezala garbitu imizan eta garbiketako nahiko jaleua da hori dana, desmontetik eta risa jaso eta hankarrografi eta horren bada reserva egiten garixen dako, eta bestia hartua aiauzanean, iso egiten beste harrizan, eta bestia be erabiltzen zen beste garagarra eta hori danak xeeketako animalizei emuteko. Zatik ari bedako problema berdina. Xeetu espaldi mozuten, hori isa osuan urteten dago atzea. Eta orduan konbeni da hori seketia, zatik alimentuako barruen dauen urunoi hori. Orduan animalizei bentzet ez urunai, baina bentzet zanditu. Garai baten, importantzia eta pixu handixe auki behin errotak, hemen, oinatin bertan, ero Gipuzkoa baten, ero, ez da? Ez, leku guztietan, zatik, garai hartan, aberatzak nun inbertitzen eben diruak. Ogazerrizak, angorrentak jasoteko, errotak, oliak, eta gero diru eukana, dirua banketxeak ekarko honean nintzen dauen lana. Dirua prestau eta hortik interesak jaso, horretzean negozio diru iturri nagusizenak. Eta errotak hor, karo, ezke errota gaina negozio seguru esan, zatik jentia biharra aukan zeiteko. Jateko. Bigarren geldialditik hirugarrenera egingo dugu jauzi. Gaurkoan agorregi ibilbidea ezagutuko dugu, Iturrarango parketxean. Ea gustatzen zaizuen.
Araranen gaude oantxe, hemendikan abiatuko gea eta Agorregia jetxiko gea. Agorregitikan bueltan hemen bukatuko dugu gaur gure ibilbidea. Gutxi gora bera 3 kilometro eta 700 ingo ditugu eta bide lagun zein izango dugu gaur, Amaia Gote. Goazen! Kaixo, Amaia. Egunon, Andrea, kaixo. Gaur zuk erakutsiko iguzu ez da, ibilbidea, nondik norakok, danak zudakizu. Bueno, hemen ibiltzen gea, egunerokon, así que ikasita dauzkagu, pasterrak, egia esan. Eta gaurko ibilbidea zein izango da ba? Beitu, gomendatzen dizudana da, pixkata zera bat egiteko pagoetaren pixkata aurreneko ikuspuntu bat, edo inmersio bat egin alizateko, ibilbide hau egingo dugu, sendero lokal bada, horregatik SL izena saltzen zaio bertan, GI probintziagatik ematen zaio, eta gero 4.000 bat zenbakia. Hau kuriosoa da, ze jende askok ez daki hau nundi datorren mendibideak markatzeko modu hau, batek esan aurrenekoak markatzen dugu pixka ze kolore izango dugun, ze probintzietakoa da, eta gero parke natural bakoitzak izaten du bere zenbakia. Pagoetako guztiak 4.000tik hasten dira. Eta kasu honetan guk 4.001 egingo dugu. Aurrena, orduan, 4.000. Aurrena, hori da, lehen da bizikoa. Sendero lokala izanik, berde eta txuriak dira, koloreak jarraitu beharrekoak. Oso erresa izaten da. Kolore horiek jarraibide horiek garbi eduki ezkero erresa da. Eta bidegurutzea hauxe da, ez da? Bai, bueno, bidegurutzea berez ditugu hor aurrekaldetik jarraitu beharko genuke, Gertatzena da, geldialdi txiki bat egin dugu hemen, pixkat asaltzeko abiatu gara Iturrarandi bertatik, ibilaldi egitera. Iturraran eta kotxen aparkaleku hori inguruan, garai batean baserriko lurrak ziren 25 hektare horiek lorategi botaniko bihurtu dira, eta mundu guztiko 6.000 landare mota ezberdin dauzkagu momentu honetan, eta ibilbide honek egiten duena da satitxo bat lorategiaren barrutik. Bai, begira hemen, oraintxe aipatu dizute bilduma oso polit bat dagoela aritzena, mundu guztiko aritzena, eta gune hortan baita ere dauzkaguna da beste bilduma txikiago bat, Gorostiena. Gorostia da, orain neguan bolita gorri hori edo ematen duena, eta hemen ikusten dena da, hau ere aurrean daukazun hau Gorosti bada, oso ezberdina, hemen bertakorekin konparatzen baldin badugu, eta honai deitzen zaio ilex da latinesko izena, kastanaefolia. Eta orduan kastanaefolia horrek adierazten digu bere berezitasuna. Gaztainaren ostoaren antza handia duela bere ostoak, horregatik da izen hori. Baina Gorosti bat izaten jarraitzen du. Ez da askotan ikusten, Hori, ez, hau bereziak, bai, eta hemen gehiago dira, horra aurrerago, batzuk bi koloretako ostroekin, beste batzuk dituzte arantza gehiago, beste batzuk gutxiago, ezberdintasunak ikusten dira. Ez dugu esan, baina hemen bertan ez egiten dira mundu guztiko landarek, ez da? Hori da, ze lorategiek da, hemen, haiak bereziki, herriak ia orotara izan genezake daukala mikroklima bat. Kostatik oso gertu gaude, aldi berean ez gaude lehendabiziko lerroan, ezetasun maila handia daukagu. Gaur, ademaz, apairatzeko moduan geha, nabari da, erabat. Orduan, baldintza horrek, eta temperatura aldak ez daukagu ez oso alturik, ez oso bajurik normalean, excepzio batzuk kenduta. Horrek albidetzen du mundu guztiko landare oso ezberdinak leku eremu mugatu batean bizi irautea. Eta adibidez, Txina, Japon, Australia, Zelanda Berria, Mexiko, denetarik aurkitu ditzakezue hemen. Hau altxor bada, altxor bada, bai. Iritsi gea, ez da? Iritsi gea horregira, hauxe dugu. Burdinola. Aurregiko burdinola esaguna hauxe dugu. Hementxe ibilbidearen puntu garrantzitsuenetako bat, bai. Eta gaur egun ja bakarra gelditzea hemen burdinola, baina garai baten asko zian aian. Aian 13 burdinola izatera iritsi dira. Agorregi daukan berezitasuna da burdinola bakarra, 300 izan ziren horietatik, sistema hidrauliko hau duena. Beste guztiak dira ur depositu bat eta urtegi bat bakarri zutenak, hemen ditugu 2 urtegi edo aldaparoa, izen berezia dutelako, dituena, eta hori, 2 urtegi eta 2 aldaparo ditu. Eta urari ateratzen zaion etekinagatik.
altuera aldaketa aprobetxatuz, orain igoeran gure ikusiko duguna, igoera badela, notatuko dugu, benetan, bai. Orduan, altura aldaketa hori aprobetxatuz egiten zituztena da, zauzkaten ur depositu edo aldaparo ezberdinak elkarren jarraian jarri, eskileran mailak izango balira bezala, eta hartaraka ur berdinak behin da berriro aprobetxatzen zuten. Bonbarik ez zegoen, retornoa egingo zuenik, orduan jatxiera hori aprobetxatzen zen, bai soberakoa eta bai erabilitakoa urrengo depositura bideratzeko. Pentsatu zuen, ordune? Bai, ikusten da, ingenieroak bakarrik ez zirela, arkitektuak ere bai, garai hartan hauek diseinatzen zituztenak, eta latza da. Ze leku honek ematen dizu, adibidez ikasleekin, gai oso ezberdinak lantzeko aukera. Lanbide ezberdinak landu ditzakegu, historia ere bai, teknologia ere bai, fisika ere bai, kimika ere bai, arlo guztiak hemen landu ditzakegu. Gaur egun irekita jarraitzen du, ezta? Astegunetan ez bala oker? Garai honetan, igande eta jaiegunetan zabaltzen da, bisita bat euskeraz egiten dugu, 11:00 eta 12:00 gazteleraz. Funtzionamenduan ikusiz, bai Burdinola eta hemen aurrean daukugun errotatxo hori ere bai. Eta 3 ordu laurden nola irauten du, doakoa da, hori bai kopuru mugatuak nola duen bisitak, alde zarretik Iturralanera deitu eta edo email bat bidali eta erreserba egitea gomendatzen dugu. Hoxe da, pixkat... Paradatxo hau inondoren, beti gora, abiatu behar dugu. Deskantzu pixkat egin dugu, bagoaz beti gora. Bai, guazen. Bueno, Andrea, hemen behitu. Hau da, oraintxe sartu berri gara koniferen gunean. Hase egingo dugu pixkat iparraldeko magaletik, lorategitik irten, eta buelta osoa eman dugu Manterolatik barrena agorregira. Eta agorretik berriro beti goruntz, sartu gara berriro ere lorategian, eta ontxe gaude 8. gunean, da koniferoak. Konifero hitza deitzen zaie kono forma dutelako, pinuak, azkenen gabonetako pinuen hau edia. Eta garai hau oso politia da, ze ikusten duzun bezalaxe, kimu berriak botatzea dituzte, eta bakoitzak behitu ze ezberdinak ditu. Honek, bolite txikia bezala ditu, horre pixkat irekiagoa da, hor aurrean daukogun horre berriz urdin kolorekoak ditu. Bakoitzak berezitasunak. Berezitasunak, gu bezalaxe. Danak pertsona, baina bakoitzak berezitasun horiekin. Hori da. Bero, Amaia, aida iristen ez da, bukaerara aida iristen, ibilbidea bukatzea da. Hori da, abia puntua eta amaiera bertan ditugu. Eskerrik asko ibilbide etortzeagatik. Honengatikan, ia noiz ikustegen eta izu ni bintzat, ibilbide politu bat eta erlaxatutan nijoa, Oso ondo, aposten naiz, nire bai, gustora. Hori da, eskerrik asko. Zuri. Eta azkenik, Goierri eskualdeko Segura herria ezagutuko dugu, eta bere erdiaroko hiribildua. Goazen ba! Gaurko saioan, Goierri eskualdean aurkitzen den herri berezi bat ezagutuko dugu. Horiaren haraneko buruan kokatuta, historiak utzitako txoko berezia gordetzen dituen hiribildua, Segura. Segurako hiribildua egun dagoen tokian eraikitzeko agindua Alfontso Amargarrenak, Gaztelako erregeak, eman zuen 13. mendean, defentsarako plan estrategiko bat jarraituz. Segura herria, defentsarako herri izateko asmoz eraikia izateak ondorio garbiak ekarri zituen bere arkitekturan. Natura eta historia uztartzen dituen ingurune paregabea da Segura, eta guk bertatik ezagutu nahi izan dugu. Bueno, Josune, gaur Segurara etorriga, kondo pixka mapan, nun daok? Segura Gipuzkoko herri poli bada, Goierri eskualdean kokauta dauna, eta ingurune paregabe hau dauke natura eta ondare oso ederra. Herri txikitxo bada, ez da, zema biztanle dauka gutxi gora bera? 1500 biztanle inguru dauzke, eta, azkunde aldetik, urte desente da namatzagu antzeko kopurutik, gutxi gora bera. Herrixa bera oso herri politxa. Esan leike, erdiaroko ikutxo hori badaukala hondikan. Konto pixkat, erdiaroko hori nundi dator? Segura 13. menden izendatu zuen hiri bildu, eta hiri gutuna eman zitzaion, herri bezala. Eta erdiaroko itxura hori mantentzen du. Bere hiri morfologi hori,
oso antzekoa da sorreratik gaur egunera mantendu dana. Eta bertako eraikinak eta ondareare 15. mende amaieratik edo hasi eta 19. mende arte dola oso ikusgarri ditu jauregik eta oso dotoreak. Hemen herri barrura barneratzen bada, zer ikusi daik, ondare potente badago hemen? Bai, gu normalen bisitari egai harrera edo hartatzen ditugu Ardixarra etxean. Ardixarra etxea da 16. mendeko egurrezko egitura duen etxe bat. Euskal Herrian gutxietako bada hola zutik mantentzen dana, hiribarrutan egurrezko egitura duen etxeetako oso berezie da. Eta bertan ikusentzunezko batzu ditugu, eta pixka bat Erdia Aroa eta historia aldetik eta arte aldetik lantzen dugu jendea pixka kokatzeko. Zer izan zan, historikoki hiribildu guzti hauen sorrera, nundi datozten, garaieiek ulertu jendie pixka bat, eta ondoren kalera irten, eta hiribildu guztia museo badala esaten dugu, ezta? Orduan, bisita gidatuk eskaintzen die, haur eta gaztetxoekin ere unitate didaktikoak ditugu lantzeko, beraiek altxorraren bila moduko jolas batzuk egin dare, disfrutatu dezaten, eta holako zerbait izango litzeke. Barruan esalik txoko politx batzu darela, baina kanpora begiratuta bista aldetik paregabeak, ez da? Bai, nik uste ikusgarrina dela, pixka bat behasain aldetik eta seguraldea sartzen gehanen, iristen goatzen bezala berde ikaragarri ikusten da, ez da, parajea, paisaia da oso polita. Eta gero hiri bildun barrun sartutakon olako eraikinak eta olako dotorezia ikustea, jendei harritu jentzaion zerbait da. Oso berezia. Eta zer herri mugimendu dauka segurak? Herri txikie da, baina mugimendu asko daukaen herrie da. Tradizio, koiturak eta kultur mugimendu handiko herrie da. Orduan egie da, beti ekintzak eta parte hartzea handie da. Herri txiki izan arren, alde hortatik ia beti daukeu zerbait. Eta Euskal Herri mailako dantza txapelketa ospatzen dugu adibidez urrian. Orduan, olako ekitaldik ere izen handi ematen die, ezta, segurai. Josune, orduan, Gipuzkoako dozein puntutatik etortzeko okera paregabea dauke. Ez dakit bisitariek hona etortzeko horretik erreserbaren bat edo inbia duten, bisita gehatuentzat edo zeukera dauke? Bai, bisita egin nahi dutenak aurrez hitzordu hartu behar du, turismo bulegoa daukegu Ardixarra etxen, bertan eskatu behar da. Webunean sartzekin nahikoa da, 3B bikoitza segura.eus. Eta hor turismoko arloa eramaten dut, informazio guztie dau, eta gero irikita dauka guztaia eta guztuan egunero. Goiz da arratsaldez, zubietan ere bai, eta bestela negu partan, larun bat goiz da arratsalde eta iganden eguerdi arte. Baina bai, normalen hobe da aurretik abixatzea, eta ja bisita hartu nahi donak, beste modu batetako informazioa jasota juten da seguratik. Osondo desune, eskerrik asko segurako gatiak zabaltzearen eta bisitariei gonbita pasatzen jau. Bai, hori da. Eta egun pasa eder bat etxeko, bai segura eta bai inguruko herrik ezagutuz, Aizkorpe baiara, aukera ezin hobea dutela. Ongi etorri esango dieu. Osondo, eskerrik asko. Zuei, ala agur. Amaitu dugu gaurko bidaiarekin. Datorren astean berriz ere elkartuko gara, Gipuzkoako beste zenbait txokotan. Eta badakizue, ate bat ixten denean beste bat irekitzen dela. Hurrengo atalera arte.